dira, dinamikan, oraingoan jolasaren txanda iritsi da. Baina zer da jolasa? Jolasa ez alda gustagarri egiten zegun edo zer. Disfrutatzen dugun edo zer. Eta gero horrek ez aldu gurekin konektatzen. Hizkuntzarekin berdina gertatzen da. Jolas gaitezen euskaraz. Egin dezagun etxean gauden honetan, egiten dugun oro jostagarri. Izan dadila sukaldatu, izan dadila ohea egin, izan dadila garbitu, izan dadila txantxak egin, izan dadila globak puztu, edo izan dadila margotzea. Baina guazen jolastera, guazen guztia jostagarri egitera eta euskaraz egitera. Azkenean horrek gurekin konektatzen bai du, eta gurea egiteko pausu bat emateko bidea da. Batzuk euskaraz arazorik gabe hitz egingo du. Beste batzuk oraindik trabatu egingo gara. Baina zer da jostagarriagoa hizkuntzarekin jolastea baino? Esan nahi dut, ni gogoan dut txikitan nire aitak, euskaldun berria izan da, euskeraz hitz egiten zidan, dena, baina bere akatsekin, eta esaten zidan adibide bat jartzearen, ez? Trae el globo eta ekarri la pizza jolasteko. Edo hitz egiten zidan, ikastorako liburua jan izan balu bezala, eta adibidez nik plaza esaten dudan bezala, nire aitak beti, guazen enparantzara jolastera. Eta orduan, noski, hor konektatu nuen nik hizkuntzarekin, ez? Esango nuke. Nire aitarekin jolaste momentu horietan, eta hizkuntzarekin jolasten genuen hori, eta nik askotan parre egiten nuen, aita hori ez da horrela, aita bai hori horrela da, eta azkenean jolasean, euskera nire egin nuen, eta aitak bere egin zuen, eta ikasi zuen. Horregatikan, etxealditik euskaraldira honetan, eta ondoren ere, guztia jostagarri egin, eta euskaraz egiteko proposamena luzatzen dute hemendikan. Jolasetik euskarara, eta euskaratik jolasera. Beno, guztia euskaraz eta jostagarri egitearekin batera, hementxe doak izuen nire jolas edo dinamika proposamena. Eta horretarako, parte hartuko duen bakoitzak, bere kartulina edo horria eduki beharko du, eta hasteko taula bat osatu. 4 zutabetan banatuko dugun taula bat, eta bertan 4 izenburu jarriko dituguna. Izenak, animaliak, herriak eta janariak. Behin taula eginda dugula, pentsatu behar dugu horrelako taula bete beharko dela, jolasean ibiliko den pertsona bakoitzak, bai. Eta, orduan, behin prestatuta dugula, egin beharko duguna da, zoriz, hitz bat esan. Gutako batek egingo duela, eta besteak ja esaten dionean, berak abezedarioa bere buruan edukiko du, eta momentu horretan dagoen hizkia botako du. Adibidez, I, eta orduan danak egin beharko dugu. I izenak, inar, herriak, ibarra, animaliak, ez zait okurritzen, orduan hori utxa uzten dut, bai? Orduan, horrela, tensio pixkatekin saiatu beharko dugu taula alden azkarren betetzen. Eta ondoren, puntuazioa kontatuko dugu. Izen bakoitzak puntu bat balioko du, eta guztiak betetzen dituenak 4 puntu edukiko ditu, eta besteak betetako den arabera. Ja! Ja! I. Eta orain puntuatu egingo dugu. Esparragoak edo zainzuriak, zer egingo dugu? Puntuazioa emango diogu edo ez? Venga, bai. Honi ere, bat gehiago. Beno, eta ikusi dezakegu bezala, oraingo honetan irabazi dut. Baina noski, jolas honen nahi dugun guzti iraun dezake. Eta nahi ditugun hizki guztiak esan. Eta horrela, hizkuntzarekin jolasean, ondo pasatzen. Jardungo gara. Eta ikusi duzuen bezala, norbaitekan kasartzen bali madu ere, ez da zer pasatzen. Jolasak aurrera jarraitu behar du.